lotuko dugu, Einauta Paulaza, Ekaizenterreko gure lagunarekin, Azpimarra saioko lagunarekin, ekonomia, frankismoa, ekonomia, Maialen aurrera. Bai, Einauta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur azaroak 19 ditu, eta bihar 20 izango da, 29 urte izango dira Franco hiltzela, eta askotan esan izan dugu frankismoak, diktadura horrek nolako kalte egin zigun politikoki, kulturalki, eta beste zenbait ikuspuntutatik, baina justu ekonomiari begiratu ezkero askotan, bueno, ez da hain gaizki ikusi izan frankismoaren garaia, desarrollismo bat ekarri zuelako Espainiara, eta horrela geratu delako. Baina zuk uste duzu, Euskal Herriaren ikuspuntutik begiratuta hori ez dela horrela eta alderantzizkoa dela hain zuzen ere. Bai, badirudi gure subkonsiente kolektiboan edo nolabait instalatuta badagoela uste hori, ez? Bueno, frankismoak kalte handiak ekarri zitula, ondoko errepresio izan zala, krisi eta ustura sakona ekarri zula aurrekoarekiko, baina, bueno, tira, industria garatu zala eta horrako uste batzuk badaude, benetan ikusi egin behar da lehen nun ginean, industria lehen ere bazegon, ze ezaugarri zituen lehenoko industria horrek, lehenoko ekonomia horrek, eta baita ere gerra aurreko gizarte horrek, eta benetazko austura ekarri zuen, eta gauza horiek denak, pieza horiek denak, ez dijoaz bakarrikan, oda gizartea, ekonomia, industria horrek denak, elkarri lotuta dijoazen neurrian, frankismoak berak oso eragin kaltegarria izan zuen, batean, zein bestean, zein ekonomian oroar baita. Horregatik esan dio Jasone Osorori, berak gaur Elgoibarko makina erremintaren 100. urte urrun amai gainera ekartzeak, baduela nolabaiteko harremana, egiten ari garenarekin, esan nahi duelako orain dela urte bazegoela loratua eta indartua zen industria bat Euskal Herrian. Bai. Gero gainera, bueno, horrezaz aparte baita ere, frankismoa etorri zanean, frankismoak egundoko, bueno, ez dakit, aztarna utzi du gaur egunera arte gurean, eta ikustea besterik ez dago lehen zeuden, bueno, noski ez dira gaur egun bezalako datu estadistikoak eta aldagaiak eta ez dira inkontrolatuak, baina ordurantz egiten ziren proiekzioek eta, bueno, orduan egiten ziren neurketek aitzera ematen zuten Euskal Herrian negoera, gerra aurrean izandakoa hautsi egin zela frankismoarekin batera, eta gainera ustura horrek ekarri zuen berakaldia oraindikan ere bizitzen ari gerala. Uste dut ekarri degula hori adiratzera ematen duen diapositiba bat, eta hor ikus dezakegun nola, esate baterako, 1930ean, Hego Euskal Herrian barne produktu gordinaren per capita edo biztanleekiko zenbatekoa, Estaduaren 176 zala, eta Gipuzkoaren kasuan gainera 100 zala. Gerra ostean hori dena hankazgora joan zan, era bat, eta gainera, bueno, bereziki gogorra izan zen, ez zehazki lehenengo urtetan, noski izan zela orduan, frankismoaren lehenengo urtetan, baita ere azkenengo urtetan ere oso gogorra izan zen, eta arrezkero ikusten dugu 2010an agertzen diren datu horietan, oraindik ez gerala iritsi garai hartako egoera horretara, ezta? 1975ean 111 edo ginean, Gipuzkoan oraindik bajuagoa, eta geroztikan egin diran politika industrial eta politika ekonomikoek eta baita ere bertako egoerak ekarri duena izan da, egoera hori nolabait hobeto egin dela, baina ez gera iritsi lehen esan bezala 1930ko egoera horretara. Zergatik ez gera iritsia? Zergatik ez dugu lortu egoera horri buelta ematea alde batetik, sortutako austuragatik, baina gero ez dugulako jakin izan aurrekora bueltatzen, ekiditu digutelako aurrekora bueltatzera, ze aldagarri daude? Ezin izan dugulako. Noski gerraren ondoren, bueno, kontzertu ekonomikoa mantendu zen Nafarroan eta Araban, eta ukizuten, eskumen txiki batzuk ukizituzten foru aldundiek, garapen industriala bultzatu alizat gainera egun hauetan aipatzen ari da, ez Nafarroako industrializazioan lagundu zuen Uharteren kasua, ez gero aipatuko dugu, hori ere interesgarria da, baina, bueno, horien nolabaiteko eskumen batzuk mantendu zituzten, baina gerra ostean, Gipuzkoa eta Bizkaia industriak ezain beste, baina bai azpiegitura aldetik hankazgora geratu zen. Eta gero, sustapen politikak, inbertsio publikorik apenas egon zen, frankismoak irontzun denbora guztian, hezkuntza eta trebakuntza profesionalik apenas egon zen, eta egon zen ketzeukan benetazko loturarik zeuden beharrekiko. Eta horrek ekarri zuena izan zen, motelaldi bat. Motelaldi handi bat ekarri zuen. Beraz ikusten ari garen pantanoak agian Espainian bai, baina Euskal Herrian... Bai, hori da, obra publikoaren bidez edo saiatu ziren ekonomia eukizituzten txakalaldi guztiak gainditzen, baina Euskal Herrian horrelakorik... Beraz, oraintsu bezala.
obra publikoaren bidez, gauza askotan. Bai. Eta baita ere, oraintsu bezala, aplikatu izan diren errezetak Euskal Herrian, frankismoak estatu guztiari aplikatu zizkion bezala, Euskal Herriari aplikatzerakoan, etzan benetan behartzana, eta horrek desajusteak eta kalteak ekartzen zituen. Gaur egun gertatu den bezala, esate baterako lan erreformarekin, ezta? Uharte aipatu didazulen, eta begiratu behar geniola une batez, zer azpimarratzeko? Bai, frankismoak ekarrizun garapen eredu bat Euskal Herriari dagokionez desordenatua izan zana, lehen esan bezala, industriak sortzen ziren edo mantendu ziren nola edo ala, baina azpiegiturarik ez zegoen, ez garraio azpiegiturarik, ez gaur egunean ere atzeratu xamar geratu ez bakarrik garraio kontutan, baizik eta teknologia kontutan baitere, haren soka edo somatzen da hor, nolabait, eta bestaldetik amaitere desorekatu ekarri zuen, ze desorekak sortu zituen gizartean, batzuk aberastu ziren majo, egia da, beste batzuk berriz, nola edo ala jarraitu zuten, eta maila nahiko apalean edo bizi ahal izan ziren, aberastu ziren frankismotik gertu zeuden personak, tartean Uharte, eta zeren kontura, zeren pentsura aberastu ziren, krisi kultural, krisi politiko, krisi sozial izugarri baten pentsura edo aberastu ziren. Eta gaur egun laburbildu horren ondorioak zeintzuk diren? Gaur egun oraindikan lehen aipatu dituten gabezi horiek, egiturazko gabezi horiek oraindikan bizi ditugu. Badaukagu trebakuntza eta hezkuntza lan munduarekin lotzeko zailtasuna ditugu, azpiegituretan, garraio azpiegituretan, baita ere, ez daukagu behar besteko soporterik edo, baina teknologikoetan ez da ere, ez? Eta hor, naiz eta garai hartan importanteak ez izan, azpiegituroi importantzirik ez emateak, gero teknologia azpiegituroi importantzirik ez emateak. Eta bestaldetik baita ere, politika ekonomikoetan eta politika industrialetan ez dago botere publikoen behar besteko implikaziorik. Naiz eta egoera hobetu doan, naiz eta ziklo autonomikoak eman dion, egoera hobetzeko aukera eman duen, jarraitzen dute baita ere errepikatzen neurri batean, garai batean zauden jarrera batzuk. Implikazioa handiagoa da noski, baina ez da behar bestekoa. Azaroaren 20. bezperan egin nahi izan dugun hausnarketa. Eñaut Apalaza, eskerrik asko benizateagatik, etorri datorren astean berriz ere. Konforme. Bihar arte datorren.